Poesia gauzak izendatzeko era bat da. Gauzen izenak berriz asmatzeko era ausart eta mamiz beterikoa. Eguneroko gauzei beste sakontasun eta ikuspegi bat ematen dien itzen sortzailea. Eta Lizardik hizkuntza poetikoaren lantze hori ordura arte euskal poesian ezagutzen etzen mailara jaso zuen. airean eder usoa, mendi mendian pagoa, etxe gain gorriak emana, kea dun ederragoa. Basalurrez bidaiari, ke urdina badut nabari, ai nire poza, uraxe baita gizalur ezaugarri. Aurki aldean oloa, maldanetzanik soroa, etxe zabal telagorria, aurrean ondoa handun bero eta handun bizi, han aur jolasen garrasi. Gauez, zutondora bilduta, eguneko lanen sari. Nire gana maiteño, aurki, bata besterena. Amets, iluna barreko izarra zeruan piztu da dino. Eztei egunez maian indioiloak sailean. Hortzia bezain urdin, kea telatutik, bihurrean. Leiotik hogei baserri mendiaren apaingarri. Zenbait zabalditu nageri, zenbait erdika nabari. Batak besteak adina, kea guziek urdina. Susmoninan zeru goxoa, keok otezen egina. Maiteinoa zait hilatzo, aretoan gorpuz dago. Leio zabaletik mendia, aizeak eguzki giro. Airean eder usoa, mendi mendian pagoa, etxe gainetan ederrago, biziaren ke mordoa. Azti zitala belea, eri ondakin zalea, zerraldoa dagoen etxetik, ura bezain beltza kea.